Alabesi dagokionez Tito zen atezaina, Iban Campo, orain dela gutxi arte jokatzen ikusi dugun jokalaria, Iban Campo, Mujika, Joseba Agirre, Serrano, Castillejo, Codina, iaz ere Alabesen ikusi genuen, orduan Alabesen zegoen, eta beste aldean Real Unionen ere jokalari ezagunak, Berruet bera, zelaian zegoen, jokatu zuen Berruetek, Donosti, Irureta, Kalbo, Manu Urbieta, Zarauztarra, 3 gol sartu zituen gainera Urbietak egun hartan, Joseba Arregi eta Sukia. Pentsa, nolako partida izan zen ura, 2 eta hutsa aurreratu zen Alabes, 2 eta 3 gero Real Unión, berdinketak, Iruna, Launa, Bosna, 88. minutuan sartu zuen 6. Alabesek, eta beste 2 ere sartu zituen, azken biak Serranok eta Kodinak sartu zituzten, 8 eta 5. Ez dugu hainbeste espero, baina bintzat golarekin hasi da partida. Bigarrena, bitxikiri bezala, 8. minutuan sartu zuen orduan Alabesek. Bueno, 8. pasatu da. Ez, ondik ez da etorri 8. Baina, bueno, oiek ondo daude gogoratzea, zergatik askotan ematen du, olako emaitzak eta bain dela urte pila bat izan zidela. Di Stefanoren garaieko... Urte asko pasatu dira baita ere, baina... Amasei, esan nahi dute, guk pentsatzen genuen olako bat 50ean, da olako 60ean, da olakoan izaten dira, ez? Eta gertatzen da, gertu egon dira olakoak, ez? Oin, sarritagoan ikusten ditugu, bat ere, deneko bainan. Barça tartean dagoenean. Gol asko ikusten dugu, baina ez da gaizkoa olako partidu bat ikuste, ez? Gaur egia zen, hola hasi da, bat eta utzi irabazten Alabes, eta bendik aurre ikusiko du, partidu irikia dago, Baloi luzea berriz, Juri ondo iritsi da. Partidua irekia dago eta garbi ikusten ez duena Miguel Sola entrenatzailea da. Egunkari marroituak alde batera utzi eta arratsaldeko partidara etorrita. Ez dira hain marroiak, Joseba? Bueno, apur bat agian, segun non dauden. Baina Miguel Solak ez du ikusten. Egia esan atzekaldean ikusi genuen gaur 15 egun ere zalantza nahikoa zeresan piztu zuela Bilbo Atletiken aurka atzekaldean ezarritako seguritate ez horrek. Gaurkoan aipatu ditugu zeintzuk dauden zelaian eta zeintzuk ez dauden esatea ere garrantzitsua litzateke. Hoien artean bat Esnaola izango litzateke Realak utzitako jokalaria, Real Unionen ibili dena orain gutxi arte, baina Lezamako partiduarekin agur esan zion bere Irungo abentura partikularrari, eta holaxe aldaketa multzoan barneratuta une honetan Miguel Solaren taldeak badaki zer den Galen irabaztea ez orde etxetikat, eta gaurkoan Maldangora jarri zaio partidua. Esnaola aipatu duzu, Joseba, Sergio Francisco bera ere fitxari gabe geratu da, Real Unionei dagokionez, fitxaketa bat beste bat egin dute, Carliños, gaur aulkian dago momentuz, eta Sergio Francisco bere ibilbidearen azken urtean edo urte hauetan edo fitxari gabe geratu da Irunaldean. Eta arestian Berrueta aipatu duzue, Sergio Francisco, biak ere irundarrak. Esan dezagun, 11ako ikusita eta orokorrean plantilla osoa geureganatuta, Irundarren arrobitik etorritako perlarik ez dagoela gaur egun Txuri-Beltz taldean. Hori ere datu kezkagarria edo behintzat aintzat hartzekoa. Kirol zuzendaria. Eta Berruet bera. Roberto López Ugarte. Berruet. Alamo. Berriz ere titular gaurko honetan aukera izan dezake berriro Alabesek zer egiten duen erdiraketa. Oscar Martinezek Jurik atera, etxekoek hor penalti edo zerbait eskatu dute. Baloia zapaldu, emanin beharko du, azkenean eman du bai, Lader hori eman dio eta honek berriz ere atzera atezainari Otarmini. Ondo atera Juri hor baloia kontrarasoan ateratzeko aukera zeukan, gertatzen dena da apoiorik ez, laguntzarik ez inguruan eta berriro gelditu eta gauza bat hona egin duen Alabesek lehengo larun batean anoetan kostatzen zeiona repliegea da, ez? Baloia galdutakoan bakoitza bere leko hartu, ez? Sansek kasu honetan min asko egin zion eta oso itxura kaskarra eman zuen, gainetik pasatu zuen Sanseren jokoak Alabes txarra izan zuen eta partidua ondo galduta, ez? Gaur ematen du beste
beste gogoa igual ez da hitza, egokia, baina iruditzen zaite beste gauza bat ikusten dela, ez lehenengo momentutik gaina erasori begira, ez da aurreko larun batean bezala pixka bat itxaron, abertze gertatzen den, ikusten dut taldeak ikasi gutxienez gogoratzen duela ze gertatu zitzaion azkeneko partiduan, eta ez du nahi hori gertatzea berriro, hor goian presionatzen ari dira bain, eta iruditzen zaite hori dela gauzarik gorena, Alavesek hori espalin badu egiten, eta aurreko taldeak baloia jokatzen azten balin bada eta ikutze balin badu, arazo handiak izango ditu Alavesek. Alavesek defensa mailan iruditzen zaite arazo batzuk badituela, eta talde guztiak egin behar duela. Burgos kanpo, argi eta garbi, Calderon, behar joan zen asteburuan Eibarrek partida oso garrantzitsua irabazi zuela, Mirandesi irabazi zion, ordura arte 3. zegoen taldeari, Pausoren Mirandesi utxe eta 2, eta horren ondorioz 3 euskal talde ditugu 3 lehen postuetan, Alaves, Eibar eta 3. postuan Real Union, Mirandesekin batera 37 punturekin berdinduta daude bi talde hauek. 5. da Logroñez, badirudi gora datorrela gainera Logroñez, pixkanaka hor muturra sartzen ari da goiko postuetan, Osasuna 6. Lemoa 7. postuan, Realarekin batera berdinduta, beraz, lehenengo postu horietan, euskal talde asko, esan nahi du, bukaera arte hor ibiliko direla, hala ematen du behintzat, eta aukera asko ditugula, aurtengo playoffetan euskal taldeak hor leian ikusteko, 2. mailara igotzeko helburuarekin. Ibarrek intzuen pauso handi bat, Etxean partidua galdu eta gero, Leonesaren aurka 2 eta 3 galdu eta gero, leku txarrera zijoan, Mirandara hor, Mirandes hor goioan egon, da partidu zail batera, eta... Pauso handia eman zuen bai. Pauso handia, ondo. Espirauta etorri gara. Bai. Eta iruditzen zait alde horretatik aurrera pauso handi bat, batez ere taldearen konfiantzarantzako iruditzen zait benetan horre golpe handi bat jo duela, eta hor Mirandesek naiz eta hor goian kokatuta egon eta bar garbi erakusten duena da arazoak badituela etxean ere, eta golaberasa ere, Eibarren alde gelditzen da, Ipuruan utzeta bat galdu zuelako, iruditzen zaite alde horretatik aukera berriz ere Alavesentzat, baloia eraman du, pasea ezkerrera, hor da Oskar Martínez, erdiatu egin nahi zuen, area txikian zegoen Casares erremate egiteko prest, azken atzelariak ondo moztu, baloia berreskuratu du Real Unionek. Ezkerrera eraman dute, hor da Juri, Moia izan da, atzelaria, gora iritsi dena, pase hori Oskar Martínez eman diona, erasoan irundarrak, Ruben Garziaren pasea ona zen, ondo moztu du azken unean atzelariak, baloia berriz ere irundarrentzat. Ladero, Castellanorekin jokatu du, Ruben Garziak berriz ere atzera, Laderori, atzelariak, zentralak, baloi luzea ipini du, zuzenean atezainari, eta sola berriz ere asarratu egin da, barrura sartu da aulkian. Barrura sartu ez dena, eta naiz eta irabazten joan nahikoa asarre dagoena, edo betiko izaera zikoixa marrorrekin, Miguel Ángel Tome entrenatzailea. Honek ere ez du ikusten argitasunik, baina ondoren, bitxia dirudien arren, prentsaurrekora joaten denean, gauza garbiego ikusten ditu apur bat, bestelako inspirazio bat etortze zaio, refleksio bat ere bai, baina egia esan honi, Osasunerako behintzat partiduek ez diote bat ere honik egiten. Sufritza gustatzen. Baina tensio puntu horrek beti alerta gutzi zaitu. Hori ez da txarra izaten. Beti sufritzean ez, baina alerta egotea bai. Baina jokalariak badaki bandara begiratu eta hor dagoela keinu eta beti. Baina jokalariak ezautzen dute bera nolakoa den. Nik usten dut jokalariak bi astetan eta batez ere bi partidutan ikusten dute nolakoa den, zer den, ze portara daukan. Badakitea askotan, igual, hitz bat beste baina altoago izango duela, eta baina alata guztiz ere taldeak dagoela. Ez hori da, eskenen garrantzitza hori da.
Joseba Antzako ondo gelditzen da, lan asko tokatzen zaio, berak ematen diolako hortarako. Talde batek behar izaten duela entrenatzaile baten laguntza